Hau da Bioxarma, Nafarroan 13an gaude, Tolosan. Sartu barroa ikustea. Bioxarma 2012ko abuztuan jaiotako zerbitzua da. Bio-osasun eta moda nordiko kontzeptuetan oinarritutako moda eta zaintza pertsonala eskaintzen lehendabiziko zerbitzua da Euskadin. Bioxarmak bigarren azaleko babesa eskaintzen du, toxikoz garbi dauden lehengaien bitartez. 100% fibra noble eta naturala erabiltzen du, kimikorik gabe. Kimikoak gure organismoan pilatzen dira azalaren bitartez. Fibra naturalarekin ordea, alergiak, azkurea eta izerdia saihesten ditugu, eta gainera, gure osasuna hobetzen dugu. Kontuan izan, erostekerakoan produktu biologikoak eta organikoak kontrolak bilatu behar duzutela eta zeiluak. Eskaintzen ditugun produktu guztiek GOTS ziurtagiria daramate eta kontrol zorrotzak pasatzen dituzte produktu ekologikoak eta naturalak direla ziurtatzeko. Bioxarman gizon eta emakumeentzat arropa eta artikuluen barietatea aurkituko duzu. Erabiltzen ditugun materialak naturalak eta fibra noblekoak dira. Kotoi ekologikoa, kalamua, zeta eta 100% biologikoa den merino artilea. Gure pijama eta barruko arropa gehienek 100% kotoi biologikoaz egina daude. Moda nordiko kontzeptuak erabilera erosoa eta iraupen luzea ematen dio arropari. Alergiak, ekzemak, azkurea eta psoriasia prebenitzeko gomendatua. Aurpegirako eta higiene pertsonalerako produktuak ditugu, gizon, emakume eta haurtxoentzat osagai sorta handia dugu aukeran, beharren arabera aukeratzeko. Organikoa diren produktuak erabiliz, ingurumena babesten dugu eta gure seme-alabei mundu hobeago bat uzten diegu. Bioxarma, gure ingurumena eta gure osasuna zaintzeko aukera bikaina. Eta ez ahaztu, denda txikiei lagunduta denok irabazten dugu. Gure herrien arima eta esentziari bizirik eutsiz.